Listo, hasi da Mendesako. Batuek dagoeneko ibilbidien dire. Hortxe. Apurke, ibilbideari neurrize hartzen. Xavier Zubizarreta, Beñata Zumendi, Jose Manuel Martínez eta Eugenio Arbenkoa. Lehenengo itzulize, une batetik bestera, hor leia gogorra momentu honetan, hiru zaldiren artien. Ia nor pasetan dan lehenengo, hemetxe doie Jose Manuel Martínez, bigarren Rocinante zaldize, eta hirugarren Txolina, Xavier Zubizarreta ganien dada. Hor Guriezotik etorri dan zaldize, azkenien estaldu, zaldune. Hortxe Eugenio Arbenkoa, momentuz bosgarren tokizen. 13, 14 eta 11aren artien dagoz hemen lehenengo hiru tokizeek lasterketi asko aldatzen espada. Bigarren itzulize ontxe, helmugati pasauko dire. Eta lehenengo tokizen bigarren itzuli honetan be, Jose Manuel Martínez. Itzuli bat geratzen da, queda una vuelta y la meta es en el mismo sitio que la salida. Bueno, ametxe atzelako ikuskizune momentu honetan Guriezotik etorri dan Rocinante lehenengo tokizen aurrie hartu deutzo Jose Manuel Martínezi eta zaldune ez da heldu, baina zaldi zabie ametxe dator, zaldi ganien eta azelako esprine ben amalau lehenengo eta amailu bero. Beraz, Rocinante irabazle eta bigarren Jose Manuel Martínez, hirugarren tokizen, 11 zenbakizegaz, Txolinean ganien, Xavier Zubizarreta. Beraz,